Da politikoan gaur Roberto Uriarte, Unidas Podemosen Bizkaiko diputatuen kongresuan. Uriarte jauna, egunon? Egunon bai. Nolabait ere lehendakariak esan zuen desleial ikusten zuela, EH Bilduk Unidas Podemosekin eta Alderdi Sozialistarekin lotutako akordio hau. Zer iruditzen zaizu zuri hori? Eta harrituta zegoela ere bai. Ez dut ulertzen, akordioa lortu izan balitz Eskerra Republikanarekin ondo, baina Bildurekin lortzen bada gaizki, ez dut ulertzen. Momentu baten Eskerra Republikanak ez du nahi izan bere apoioa eman eta ez du nahi izan lagundu, eta Bilduk erraza utzi du laguntzeko, eta hemen ezin zaio hori eserukatu laguntzeko eta alde egiteko prest dagoenean. Eta kexa hori noren izenean egiten du lehendakaria, zure ustez? Jaurlaritzaren izenean egiten du kexa? Alderdiaren izenean egiten du kexa? Nik uste dut alderdiaren izenean egiten duela kexa, eta ez duela egiten kexa bereziki akordio horretara iritsi delako nolabait alarma egoera luzatzeko, alarma egoera luzatzearen alde bera ere badago, baina nik uste dut orain arte oso ondo sentitu dela Euskal Alderdi Jeltzalea nolabait Euskal Herria Bildu mapa politikotik baztertuta egon denean, nolabait indarkeria, violentzia erabili izanagatik, baina gaur egun nolabait panorama aldatu eginda, etak armak utzi zituenetik gauzak aldatu egin dira, eta badirudi Euskal Alderdi Jeltzaleak ez duela onartu nahi beste fase baten sartu garela, ez da Euskal Gizartea beste fase baten sartu dela. Horre edukietan gero, lan erreforma dago, osorik bertan bere uztea, zuen idazkari nagusia Pablo Iglesiasek horren alde egiten du. Zuekiko hortaz, bere hitza betetzen du Alderdi Sozialistak zuzenketak sartzen dituen momentuan? Akordioa lehen momentutik izan da lan erreforma aldatzea, eta hori dago itunduta Podemosekin. Euskal Herria Bildurekiko akordioak ez du ezer gaineratzen, ez dago lengoan jarraitzen du, hau da, erreforma laborala oso kaltegarria izan da, mundu guztiak onartzen du, azken ikerketak Euskal Herriko Unibertsitateak eta Cambridgekoak egin dutenak adierazten dute, eta zuek egun hauetan berri eman duzuen bezala, adierazten du ez duela zertarako balio da, oso kaltegarria izan dela, orduan aldatu egin behar da. Ez da hor beste gauzarik, badago taldetxo bat gobernuaren barruan, edo badago sektore bat, ez duena begionez ikusten, baina goiti bera aldatu egin behar da. Eta Euskal Herria Bilduk nolabait parte hartze politikoan sartzeko edo politikagintzan sartzeko aitzaki horia hartu badu, ondo dago, edozein aitzaki dau ondo gauzak nolabait zuzentzen hasteko eta gure mapa politikoa, gure nolabait politika egiteko bideak normalizatzeko sartzen garen neurrian ondo dago. Baina zure susmoa zein da, goitik bera benetan aldatuko dela ala gobernuaren beste alde horrek, ez, partxeak jarrieraziko dizkiola bakarrik lan erreforma horri? Gauza bat, beti printzipioz ez dau gauza errazaurik eskuineko politikak egitea. Politika konservadoreak bakarri da konserbatzea eta nolabait korrontearen alde igerian egitea. Ez da alderantziz, kontraproiektu bat edo zer nolabait aurrerakoia jarri nahi duzunean martxan, beti daude problemak, beti egongo da reakzioa, beti boteretsuek problemak jarriko dituzte. Momentu honetan esate baterako CEO-ek egin duen bezala, patronal handiak egin duen bezala, beti egongo dira problemak eta beti egongo dira lobiak, presioak, egin ez daitezen egin beharreko gauzak eta eskubideak zabaltzeko. Herritarren eskubideak zabaltzeko momentuan edo kaleko jendearen eskubideak zabaltzeko momentuan beti egoten dira problemak. Bestela politika askoz ere errazago izango litzateke, beti daude resistentzia gogorrak aldaketa egin nahi denean eta herritarren eskubideak zabaldu nahi direnean eta errekuperatu kasu honetan lan eskubideak. Baina bestela gazteek elukete inolako itxaropenik izango dagoen, gaur egun dagoen erreforma laboralaekin ez dago ezertarako posibilitaterik, ez dagolako lan egonkorra sortzeko posibilitaterik eta neurri horretan guk uste dugu osorik aldatu behar dela. Erresistentziak egongo direla ziur beti daude, aurrera pausoak emateko beti daude erresistentziak, baina guk uste dugu gainditu egingo ditugula eta erreforma laborala goiti bera egin behar dela. Nagusiki akordioaren puntu honi buruz hitz egin dugu, ez? Baina badauka beste puntu bat oso interesgarria dena, nolabait ere Euskal Erakunden gastu muga eta zorpetzeko ahalmena handitzen duen puntu hori, ez? Baina hor ere Díaz Ayuso Madrilgo erkidegoko presidenteak esan zuen desberdintasunak egongo zirela erkidego batzuen eta besteen artean, atzo entzun genion, hori horrela gauzatzeko ere zailtasunak egon daitezke?
Bueno, bai, hori da autonomien estatu baten edo estatu federal baten sustraian oinarrian dagoen gauza bat, ez da, mundu guztiak dauka eskubide kopuru gutxieneko bat, baina hortik aurrera gainditu egin daitezke. Berak ere, Díez Ayusok ere, beste politika fiskal batzuk egiten ditu, esate baterako, han badaude zerga batzuk ez direnak ordaintzen, eta horrek nolabait efektu llamada bat edo egiten du fortunarik handienak askotan Madrilera joatea, ez da, hor badago posibilitatea politika desberdinak egiteko leku guztietan, eta horregaitik gara estatu dezentralizatu bat, orduan, bueno, hori sistemaren oinarrian dago. Berriz ere, Euskal Herriera etorrita, ez, hauteskundetara, uztailaren 12ko hauteskunde horietara behira jarrita, Pilar Garrido pasaren astean, gurean ere bai, Miren Gorrotxategik, nolabait ere, iruko baten alde, ezkerreko iruko baten aldeko apustua egiten ari dira, entzun berri dugu, Gorrotxategi zentzu horretan ere. Zure ustez, gaur gaurkoz errealistak izanik aukerarik badago, Elkarrekin Podemos, Euskal Herria Bildu eta Alderdi Sozialistaren arteko gobernu bateratzeko, girorik badago horretarako? Eta politika egiteko errealistak izan behar gara. Errealitatea hartu behar dugu eta errealitatearekin konformatu. Hori da helburua politikarena. Nolai posibilista edo realista izatea. Ez, politika jentaren bizitza aldatzeko dago. Eta argi eta garbi dago Euskal Herrian aldaketa bat egon zela, etak armak eman zituenean, violentzia utzi zuenean, aldaketa bat egon zenean, ordura arte interpolitiko bat baztertuta zegoen, ezkerra abertzalea edo nazionalismo radikala bakoitzak deitu diezaiola nahi duen bezala, hori baztertuta zegoen agente hori, eta guretzako argi eta garbi dago egoera berri bat sortzen dela indarra uzten denean, urte askotan egon gara esaten indarra utzi behar duzue, violentzia utzi behar duzue, eta uzten dutenean aukera eman behar zaie jokoan sartzeko, eta Euskal Herriaren normalizazioa, hau ez da bakarrik arazo politiko bat, normalizazio arazo bata. Ez da normala Euskal Herrian jarraitzea, adibidez Alderdi Sozialista eta Euskal Alderdi Jeltzalearen arteko gobernuak beti egoten, edo batzutan Patxi Lópezekin gertatu zen bezala Alderdi Sozialista, Alderdi Popularrarekin. Hau ez da normala. Normala da gizarten politikoki normalizatutako gizarteetan, normala da ezkerreko alderdien arteko edo eskuineko alderdiko, hau da, eje politikoa, politikagintzaren ejea, ezker eskuinaren arteko, eta ze politika duten konservadorek edo duen nolabait eskuin politikoak esate baterako krisi honetatik irtetzeko, eta zein izango litzateke modu progresistera aurrerakoi baten zein izango litzateken irtera. Orduan, joko politikoa normalizatu egin behar da Euskal Herrian, badakigu oraindik beste alderdi guztiak oso realistak izaten jarraitu nahi dutela, hau da, errealista esan nahi du jarraitu lehengo fasean geunde bezala, hau da, oraindik etak erailtzen jarraituko balu bezala jarraitu nahi dutenak, eta badaude erresistentziak Alderdi Sozialistaren barruan bakarrik ez, Euskal Herria Bilduren barruan ere badaude erresistentziak, nahiago dute askotan itunak egin Euskal Alderdi Jeltzalearekin eta ez eskerreko ardelen artean, baina guk argi eta garbi daukagu, ez dakit realista izango den, ala ez den izango, baina etzen realista ez da Podemos gobernuan egotea, etzen posibilitaterik inondik inora, guk esan genuen guretzat, ez dakit errefrauak esaten duena ezina ekinez egina. Guretzako ezin dana egin, jotake eta azkenean lortu egiten dugu. Nik ere ez dakit errealistarena adjetibo egoki haute den ala ez, baina esan dute Idoia Mendia gurean bertan esan zuen ez, Euskal Herria Bilduk irmoki gaitzesten ez zuen bitartean, bere etxeataren egindako, pinturekin egindako eraso hori, bere atzi joala inora, etxe Bildurekin ez. Orduan, olako gertakarik ere non usten dute, ez da realista ala ez, baina aukera hori elkarrizketarako Otegi berak ere etzigun erabat ate hori ireki aukerarik baote zegoen ere, ez? Ze puntutan dago aukera hori galdetu nahi nizun. Bueno, guretzako aukera badago ez da bakarrik aukera egotea, ez da bakarrik egokiena izango litzatekeela eskerrarentzat edo eskerreko alderdientzat, egokiena izango litzateke Euskal Herriarentzat eta Euskal Herriaren normalizazioaran. Euskal Herriaren normalizazioak behar du batez ere oinarritzea, joko politikoa oinarritzea esker eskuin arteko jokoan, eta jokoa nolabait gaur egun zorizarrez salbuespen arrazoi historikoak dituen salbuespen baten eraginez gertatzen zaigu gaur egun joko politiko hori ez dagoela bat ere normalizatua,
doala, eta horrek ematen dio sekulako jokoa Eusko Alderdi Jeltzaleari, bera delako kapaz beste guztiekin interesatzen zaionean edonorekin negoziatzeko, eta beste alderantzi zeuren artean ez dira kapaz negoziatzeko. Horrek suposatzen du guretzako bakoisotasun bat, suposatzen du ahulezia bat gainditu egin behar duguna, ez bakarrik eskerraren eta progresoaren izenean, baizik euskarriaren normalizazio politikoaren izenean. Azkena, Uriarte jauna, bi galdera batean, Pilar Garrido aurkeztuko da Podemos alduguren, Euskadiko Podemos alduguren idazkaritzen nagusirako, hori batetik, bere izango hautagai bakarra, eta bigarrenik zubere zerrendan joango zara? Atzetik hasiko gara, igual buelta emango diogu galdera, ni neu enaiz egongo ez zuzendaritza, estatu mailako zuzendaritzan, ez da zuzendaritza autonomikoan, enaiz egongo zuzendaritzan, ni gauza batzutan oso radikala naiz, eta lehen momentutik sartu nintzenetik politika gintzan esan nuen pertsona bat, kargu bat, eta kito, niretzako nahiko da. Eta Pilar Garrido izango da zure ustez hautagai bakarra? Bai, nik uste dut Pilar Garrido aurkezten da tanden baten, Pilar Garrido David Sotorekin batera aurkezten da, nolabait koportabozak izateko edo bozera maile partekatu bat izateko organizaziorena, eta nik uste dut, printzipioz gaur egun nolabait sektoreak egon zirenak, bai antikapitalistak eta bai errejonistak, nolabait euren alderdiak montatzen ari dira edo montatu dituzte, eta nik uste dut momentu honetan nahiko normalizazioa dagoela Podemosen barruan, eta suposatzen dut zerrenda bat egongo dela behintzat, baliteke gehiago ere egotea, nik uste dut ondo dagoela gehiago egotea, eta gure prozesuetan beti dago askatasun osoa zerrenda desberdina aurkezteko, eta normalean beti aurkezten dira zerrenda osoak ez badira behintzat beste hautagai batzuk egongo dira, naizta zerrenda laburragoak izan edo pertsonalki, individualki aurkezten diren pertsonak, baina segurutik jente gehiago egongo dela eta jokoa egongo dela beti bezala. Barne hauteskunde horietan ze gertatuko, begira egongo gara beraz, hemen autonomia erkidegoan, eta gero Espainia mailako emaitzen ofizialtzaren inguruan ere, horre baira euskal ordezkariak ere, hiru orotara Garrido bera, Araneta eta Kolla, Rosa Oker Espanago, eta horri buruz ere hitz egiteko hartuko dugu beste batean. Uriarte jauna, estimatu da Euskal Telebistari eskainitako tartea, beste bat arte? Ni esker zeberi. Gero arte, ondo bili.